Gaurko bideo hau miasmai buruzkoa. Miasmak zer dira, nolabait gure pentsamendu edo beste norbaiten pentsamenduk edo energiak fisikoki materia bihurtzeko duten lehenengo pausua. Egon daitezke guk jugun txakratan bakotxin 7 bat geruzatugu eta miasma nolabait hasten da gertuatzen. Pentsamendu repetitibo edo errepikakorra baldin bada, hor da gertu eta segun zeri buruzko pentsamendua, alako txakratan egongo da. Sexoi buruzko baldin bada, beko txakratako, lehenengo bigarrenan, 7. geruzatik abituko da, gero 6. pasako da, errepikatzen baldin badugu, 5., 4., 3., 2. lehenengoa, eta ja lehenengo ondonin, hurrengo pausa da, gure organotan eragingo dula. Garrantzi ikaragarria du honek. Ikaragarrizko garrantzia. Eta nola behituko dugu, hau da planteatzen prozedura, pendulo hebreotik ateria. Horkonaz, zutik noz, miasma bilanabil, bai? Hemen noze, 4. txakran pentsatzen egina, miasma bilanabil, bale. Lehenengo txakran badakat miasma, bai. 2. txakran badakat miasma, bai. 3. badakat miasma, bai. 4. badakat miasma, bai. 5. badakat miasma, bai. 6. badakat miasma, bai. 7. badakat miasma, bai. Lehenengo txakrako miasma lehenengo geruzando, ez 2. indo, ez 3. indo, ez 4. indo. Lehenengo 4. 2. txakra 4. geruzando, bai. Egon diteke txiki gertuago bati, minio. 4. geruzando, 4. minio gertuago do, ez. Vale. Osa, 4. indoz. Vale. 3. txakran lehenengo geruza, ez 2. ez, 3. ez, 4. vale. 4. txakra, 4. geruza, bai, 4. minio gertuago, ez, vale, 4. do dena. Gaur ala izango da. 5. txakra, lehenengo geruza, ez 2. geruza, ez 3. geruza, ez 4. geruza, ez 5. geruza, bai. 5. txakrako 5. geruzan. Geruzak olako tarte bateko energia geruzak. 6. txakran dakaten miasma, lehenengo geruzan do, ez 2. indo, ez 3. indo, ez 4. indo, 4. indo. Osa, barkatu 7. txakran dakaten miasma, lehenengo geruzan do, ez 2. geruzan do, ez 3. indo, ez 4. indo, ez 4. indo, ez 5. indo, 5. indo. Vale. Horren gehien atxu 4. edo 5. Vale, perfecto. Horren inezakena da banan fisikoki edo mentalki. Ingo dutena da oroitu beti gorputzetikan kanpoaka, etorri jon, berriro, txakra hori aukeratuta, kanpoaka, etorri jon, eta astindu eskua. Vale? Nio imaginatu ingo dena batea. Lehenengo txakra 2., 3., 4., 5., 7. Denak batea, oroitu 7. goraka da, lehenengoa beraka da, eta beste guztiak aurreaka dira. Venga. Kanpa, kanpa, eta berriro, barrura, kanpa. Eta astindu eskua. Miasma bilanabil, ez. Bitu ze erraza den kentzia, ez bat jo kentzen eragin itote. Lehenengo txakran baka miasma, ez 2. baka miasma, ez 3. baka miasma, ez 4. baka miasma, ez 5. ez, 6. ez, 7. ez, bale. Beste gauzat izan txeke, larba. Badakat larba, ez, bale, perfecto. Hola bukatzen da. Ikaragarri garrantzitsua. Naiz ariketa berez sinplia den.